Benetan. Eta zer, amitaga herrikoak zaitu, ezta? Ez, gara murgiakoak, baina daukagu lagun bat emengoa. Eta zure amama, eh? Eta nire amama da emengoa. Vale, eta orduan amitaga herriaren izenean hartuko duzu lekukoa. Bai. Lehen aldia da korrika egiten duzuela korrika? Ez. Eta lekuko hartzen duzuela? Ez. Ez da ere, ja hartu duzue. Bai. Institutora ino. Eta prestatu zarete, beroketak indituzu eta hori? Bai. Bueno. Eta normalian zeite duzue korrika, dozien hemen? Bai. Baina gaur egingo dugu be bai izarra. Ramon naiz hemen ametsakakoa eta bueno, korrika niretzako berezia da eta naiz talanean egon, atera behar izan dut irrikitan negoelako parte hartzeko korrika berezia honetan. Gaia non hartu duzu korrika? Altube mendate hasieran, mendate hori igo, gogorra izan da, ni dagoeneko naiz gaztea eta murgiaraino, murgiatik buelta, ametsagatik pasa ere berriro eta Alto Santoraino. Aparteko ilusioa, bai. Hau ezin da itxetan esan eta parte hartu behar da, nola edo ala. Gainea, bueno, guraldiak ez du laguntzen, baina berez arma du, ez, elurretan korrika egiteak. Bai, bueno, ez dakit, lehen esan dudan bezala, hau deskriba ezin da. Tipi tapa! Hemen lekuko eskuz aldatu dute da Maia Barria. Ia, eta hau kilometrua udalekua ez da. Eta zu alkate jauna. Haupa! Ia, eta euskara nun daukau euskara. Eskuetan ez da. Balta eskuak. Ia, nun daukau euskara. Eskura. Haupa zuek. Ia, edura bota da, baina eguzkiz pide peba izartu nazi direta. Zuek argitxu da zue una. Ezkerrik asko, euskaldunak. Haupa. Tipi tapa, korrika. Tipi tapa. Venga, zue sari eta euskaldunak. Zue guarik ez da eta korrikarik ezkerrik asko eta zorizunak eta hemen gaztiak. Hemen gazte mugimenduko ordezkaritak hartu da lekukua. Osoiako gazte zebrako kideak gara eta hartu dugu ametsagako azken kilometroa izarrako sarrera daño. Oitura dakazute, beti hartu kilometro bat, zeo? Bai, gazte zebra dagoenetik behintzat bai. Eta bueno, gaur guraldiak ez du laguntza, baina bere zarma berezia badauka, ez, elurretan ere kontzatziak. Bai, horretaz hitz egin dugu ere, beti ez dakite guraldi hor eta gaur lako gozik egiteko, baina ba, elurrarekin ere ez dakite. Zerbait bonita eta hemen goa dena, ez? Bai, hemen osiketan da zaudet, ez? Bai, horregatik. Tipi tapa, korrika! Tipi tapa! Gazteak ere!